Egunon guztioi, eta mila esker gaurko prentxaurrekora etortzea gatik. Lehenik eta behin azteko nire maikideak aurkeztuko dizkizuet. Alde batetik olatzpeon, tolosako alkatea, aitorko banera teknologia eta berrikuntza zuzendaria espritaldean, nire alupardo Euskalteleko Harreman Instituzionalitako zuzendaria eta Euskaltel Konektako Fundazioaren zuzendaria, eta Sabino San Vicente Euskaltel Konektako zuzendaria. Onto esan ditu donak, ez? <laughs> bueno, ba, dagoeneko oitura bihurtu zaigu, eh? Oitura bilakatu da, Gipuzko enkauter hemen eh, Gipuzkoko Aldundin aldun eta guretzako plazerra da, eh? edizio hau hemen bertan aurkeztea. Badakizue euskeraz amaika hitzak ba, esan nahi berezi badaukala, ez? Askotan, ugari, hainbat, eta nire iritziz e, eh, aurtengoa, gaurko gizartean dauzkaguna hainbeste aizialdirako aukera, formakuntzarako aukera, ba, maikagarrin aldez, gipuzkoa unkanterra ugospatzea, ba, ez da broma, ez? Eta ez da broma, eta gainera nik uste dut baloren jartzen duela gipuzkoa unkanter. Gizarteak gaur, dau, gaur daukan behar bat, egonezin bat e, azaltzen digu, teknologi berriak eta desafioak, digitalizazioak desafiok eta aukerak eskaintzen dizkigu, ba, eguneroko lanean, gizartean, elkarrekin komunikatzeko, e, gure eguneroko bizitza errazteko, aizialdirako, eta gipuzko inkauterren ikustet lehio bat zabaltzen dula, ez? Lehio bat zabaltzen du, ba, guztiok formatzeko, gizarte guztia sensibilizatzeko, eta eraberean ba, lehio horrekin ba, hori dana zabaltzea, gizarteara, gez, gizarteari zabaltzea. Eta horregatik, zorion du egin nahi ditut antolatzaile guztiak, Eta bereziki Tolosako udala, eh, lehen olatzek aipatzen zuen bezala, hau ez da kapital batean egiten, Tolosan egiten da, eta horrek, eba, bueno, merezi mendu haundiagoa du eskertza honetan, eta batez ere Euskal Telere bai. Urteroko erreferentzia bilakatu zaigu, eta e, eh, nik uste dut gaina osasun oso honean, ze, bueno, eh, aurten ere rekorra bat eta amabo segundutan lareun ordenadore postu horiek bete zaizkigu, eta, bueno, hori egiezan, esan, ba, barrekor bada, ez? Eta hortik aurrera labur labur azaldu nahi dizuet Gipuzkoako Foru Aldundian digitalizazio arloan ze pauso ematen ari garen. Eh, badakizue digitalizazioa ba ezinbestekoa digula bai gure ongizatea eta bai gure ekonomiaren leiakortasuna hobetzeko ezinbesteko elementua. Orduan, alde batetik daukagu e, beste euskal erakundeekin batera aurrera ematen ari geran industriaguneetako banda ultrazkarra gerturatzea, helburua garbi dago, gure Gipuzkoako enpresen ehuneko ehunak banda ultraskar hori konexio ezin hobi hori edukitzea. Eta bestalde batetik gure herri txikietara ere banda ultraskar konexio hori ere e, ailegatzea ez. Hori landa Gipuzkoa Plus programaren bitartez egingo dugu, herri txikietako biztanleriak herri handienetako zerbitzu maila berdina izan dezaten. Deialdia lehen bai lehen atera nahi dugu eta impactu handia izango du eta nik uste dut meriz izango dula hori gertutik jarraitzea. Y bueno, y para terminar por mi parte, resaltar la importancia ¿no? de contar con eventos como el de Guipúzcoa Encounter, donde acercamos lo que es la digitalización a nuestra sociedad y a nuestro tejido económico. Es un desafío, es un reto que afecta a nuestro bienestar y a la competitividad de nuestro tejido económico pero además genera preguntas, ¿no? Genera preguntas y oportunidades que como sociedad tenemos que estar asimilando y también aprovechando. Por eso resulta tan importante contar con este tipo de eventos y que permiten a la sociedad compartir, formarse, pasándolo bien en este tipo de contenidos. Eta nera aldetik besterik ez, eh? mila esker, zorionak berriro antolatzaile guztioi, eh, esan dituten bezala, Gipuzkoako foro aldundiak, Gipuzko Encounter babesten jarraituko du, eta espero dugu denon lanarekin, denon eskutik, ba, bueno, berriro ere beste amaika bat edizio orkesteko parada izan dezagula. Mila esker, eta olatz peoni pasatuko diotitza. Bai, ba, egun hon den hori. Ainoak aipatzen zuen, oraintxe bere aurkezpenean, eta nik ere azimarratu nahi nuke guretzako e, tolosako herriaren zat. Gipuzkoa enkaunterren egoitza tolosan izateak daukan garrantzia. ezta da azken finean, aperilaren amazazpitik emeretzira tolosa teknologikaren hiri bilakatzen delako. Eh, datuak oso esanguratsuak dira, nik uste dut gero e, eh, Sabino San Bicente kaipatuko ditula eta nik ez, dit, azimarratuko, baina bai e, eh, azimarratu nahi nuke open gunearen eh, eskaintza, ez da? Eh, open gunea aurreko urtean E, egintzen eskaintza izan zen, arrakasta itzela izan zuen, eta beraz aurten ere opengunearen aldeko apostu sendoa egiten da ez. Itzaldiak izango dira ostiralean eta larun batean, eta azpimarratu nahi nuke, itzalde hauek daudela e, gehien bat enpresei zuzenduta. Akizute tolosaldeako enpresa euna, euneko laro eta e, enpresa ertain eta txikiak direla, bai tolosaldeako garapen agentzitikan, baita tolosako udaletikan ere ekintzailetasuna bultzatzeko hainbat ekintza egiten dira eta Gipuzkoa enkaunterren bidez opengunea hontan ematen diren itzaldi hoiek izan e, litezke eta dira e, ba, eskaintza horren osagarri, ez? Bere, beraz badute bere e, garrantzia. E, open opengunea hontan baita ere tailerrak eskaintzen dira, ia zarrakasta handia izan zuten aurrei eskainitako tailerrak, beraz auten ere aurrei eskainitako tailerrak izango dara, baina baita ere nola ez helduei eskainitakoak. E, Gipuzkoa encounterren egoitza e, tolosan e, kiroldegian, usabal kiroldegian izaten da, baina laskorain ikastolak lotarako gune bat prestatzen du. Orotara berreunda berroita mar personentzako lekua izango da bertan, eta bide batez eskertu nahi nuke laskorain ikastolako arduradunak kolaboratzaile lan, e, lana egiten e, duten e, garrantzia ez da baita ere Tolosaldeako goimailako Lanbide hizketako ikasleak Gipuzkoako e, encounterren e, lan egingo dute. Ikasle hauek urtean zehar e, landutakoa e, praktikan jartzeko aukera izango dute gainera euskalteleko langileekin batera lan eginaz, eh? Eta horrek ere badu bere garrantzia. Azken finean sektore publiko eta pribatuen arteko elkarlanearen eredua bat izan liteke Gipuzkoan enkaunterra Tolosan jakintza trukea gauzatzeko, berrikuntza bultzatzeko eta garapen teknologikoa herritarrei zabaltzeko aukera bikaina emana ez. Hori da pixka bat gure aldetik azpimarratu nahi genuena. Eta guain egila esan ez da izan nahi tokatu zaio nitzaitea. Aitorri. Otra edición de la que encuentre. Nosotros participamos desde, desde la primera edición a través de Empresa Digitala, una iniciativa que, que tenemos en SPID desde hace 12 años, doce años, y el objetivo es sensibilizar, difundir, bueno, todo aquello que tiene que ver con las nuevas tecnologías y con la digitalización. En los últimos años hemos avanzado además, mira que todas las instituciones, hacia el concepto eh, 4.0, bueno, que trata también de la digitalización, pero en el, ámbito, en el ámbito industrial, y tenemos una serie de iniciativas a través de empresas digitales, sensibilización, programas, en conjunto con la, con la Diputación, el tema de extensión de, de fibra, que ha comentado eh, Ainhoa, y en la que Encounter en concreto, esto que creemos que es un caldo de cultivo eh, interesante para... Que se junten profesionales y, y gente de este mundo y, sobre todo, potenciales emprendedores. Estamos hablando que de valores como la seguridad, la creatividad, etcétera, transferencia de conocimiento, compartir conocimiento y entendemos que pueden ser ámbitos donde se pueden desarrollar también proyectos empresariales. Dentro de del, la Gipuska e Encounter, además, como empresa digital, tenemos tres, tres eventos, tres, tres actividades dirigidas a todo el mundo que participa también en la Counter Encounter en tres ámbitos concretos. Uno es la ciberseguridad, digamos, como tecnología que sobrevuela por encima de todo aquello que supone la digitalización en las empresas y como algo importante para poder acometer estos proyectos. El segundo... Trata de, de tener una presencia más activa en el mercado a través de las redes sociales, en concreto estamos hablando de Instagram. Y el tercero, eh, hacer más hincapié en el comercio electrónico como elemento o como otro elemento de, de ventas y de salir al mercado de, de las empresas. Bueno, esto es lo que ofrecemos a las personas que van a la, a la que buscan counter. Eh y bueno, pues espero que sea un éxito como todos los años y por supuesto, como siempre decimos que se puedan generar proyectos y ahí estaremos las instituciones para apoyarlos y para que puedan ponernos en marcha eskerrik asko. Eskerrik asko Aitor. Eta nerea, erealdi pasateko dietza. Eskerrik asko Inoa eta Eskerrik asko zui ona tartzegatik, euskalten izenean, izenean pozik gaude amaikagarren e, edizio honetara aiegatu garelako. Eta behar bada batzuek e, pentsatuko dozue e, hau arro komentario edo komentario oso arroa dana, baina pentsatzen dut e, Gipuzkoan konterrez ez da bakarrik zifra eta kableen e, bilduma e, bat. Beti esaten da, hau da, ba, bilketa bat, teknikoki oso gogorra, jende asko, baina geuretzako helburua desberdina, guztiz desberdina da. Eta helburua da Euskal Gizartearen, gizarte, Euskal Gizartean teknologia berrien erabilera bultzatzea. E, Euskal Tel fundazioa horrela deko izena, konektatzekoan e, gaudelako, eta berak ondo adierazten duenez, gure naia eta sedea, hauze da. Euskal Telen bidez, e, gizartearekin, berori osatzen duten pertsonekin eta euren ideiekin konektatzea. Eta zelan egiten dugu hau, ba, bakarrik ez. inoiz ez gara e, proiekt, olako proiekturen bat e, atera bakarrik horrezagatik gaude egugaz eta betidanik izan, da, izan dira e, tolosak hau e, horre hasi ginen, eta hor jarraitzen dugu tolosan, e, leku onena bizitatzeko egun eh? ez bakarrik teknologian eh, ibiltzeko lekuak, eh? Bezik, eta turismo bebai eh, eta herria ezagutzeko momentu eh, ideal dela. E, Eusko Jaularitza eta zelan eta nola ez Gipuzkoako Foru Aldundia. Eta egatik jarraitzen dugu eta aurrera egiten dugu proiektua eta aurrera penaz ari nahi kontuan izan eh, hori zuone esku dagoela zeuek dituzue eta behar ditugun ezagutzak kreat kreatibitatea eta ilusioa. Eta amaitzeko, agian pentsatuko duzue esageratu samarra e, naizela, kasu hontan, baina ez, uste dut gipuzkoak gipuzkoa enkaunterren arribitzi itzela duela, eta hori benetan diotzuet arro egotekoa da. Dezia, muy brevemente, que estamos aquí como Fundación Euskaltel, Para deciros, eh, y parece mentira, estamos en la eh, undécima edición, pero que esto no se trata de un compendio exclusivamente de técnica y de personas. Precisamente para nosotros esto es el colofón de, una, de un compendio, pero de esfuerzos, de esfuerzos tanto públicos como privados, de ilusiones, de ideas y un esfuerzo de sociedad para constituir la undécima edición de la Guipúzco en Encounter. Y es fácil hablar de técnica y podríamos estar contando aquí que como operador vasco eh, damos ya 350 megas en los hogares, pero no es el momento. Esto está así, a veces lo minimizamos, pero es relevante hablar de un operador vasco y que está dando estas capacidades. Pero desde luego el objetivo de hoy y de Euskaltel Conecta es hablar de innovación social, de innovación tecnológica y de progreso hecho aquí en Euskadi y en Guipúzcoa. Y, por lo tanto, tengo que agradecer, eh, como no, a los que hacen eh, posible esto desde los comienzos. Hubo una apuesta clara por Tolosa y decía que yo creo que, además de disfrutar de la Guipúzcoa en Conter, es un momento idóneo para disfrutar de Tolosa como municipio y como un lugar excelente para vivir estos días. Y también quiero agradecérselo eh, al Gobierno vasco a través de SPRI y, desde luego, a la Diputación Foral de Guipúzcoa. Sin, que sin su inestimable ayuda no hubiéramos estado hoy aquí y que desde luego nunca han dudado ni un solo segundo en hacer esta apuesta por Guipúzcoa. Y también quería decir que, aunque parezca un poco, un poco sobrada, entre comillas, eh, pero yo creo que Guipúzcoa tiene un evento eh, fantástico y un evento del que se puede presumir. Eh, no cualquier territorio puede hablar. De una topaqueta de este estilo, de, una, de una, un encuentro de, de gente, de un caldo de cultivo de, de ideas, de generaciones de jóvenes y de no tan jóvenes ya, que algunos eh, vamos pasando ediciones y realmente nos asusta hasta ver hasta dónde hemos llegado. Y desde luego, eh, lo importante: interaccionar personas en clave constructiva, en clave de tecnología y de innovación social, ver talleres, conocimientos, eh, un ecosistema fantástico para disfrutar. de todo un poco y, como decía antes, hecho en Euskadi y eh, hecho en Gipuzkoa. Eskerrik asko. Eta azkenik, Sabino San Vicente eri pasatuko dugu Bueno, eh, egunen guztio eta eskerrik asko, ...eskerrik asko tortsagatik. Eh, denekin duten bezala, nehi bai tokatzea eta eskartzea, ez eskartzea bai e, esko jaula espri, eh, gipuzka jofur dia, eh, tolosako udala eta eh, bera, tilebera, ez da. Zer, denon artean lortu dugu, eh, amaikagarren edizio hau e, bueno, ba, gauzatzea eta nik uste e, inoiz baino haundiagoa eta aberatxena izatea. Ez? amen e, guretzako importantena da e, jendea e, etortzea eta beren ezagutza elkartrukatzea. Alde batetik erakustea e, beraiek dakitena eta e, baita ere ikastea bestetatik. Ez? E, buskan konterra banatu iten, iten, dugu aurten e, bi ere gu handietan. Alde batetik dugu e, partia deitzen dioguna, partia bera hor e, ditugu lareun ordenadore hoiek, lareun ordenadore hoiek sarian egongo dira, barne sare batetan, e, oso azkarra gainea, e, gigateko konexioa izango du ordenadore bakoitzak, eta gero e, Euskaltelen eskutik e, amar gigako konexioa izango dute internetera. Horrek emango die edo emango digu aukera e, guk antolatuko ditugun ekitaldi guztietan parte hartzeko. Partia bertan e, ordenadore hoiek eukiko dituzte e, bost tal nagusi, eh? e, bertan e, jarduteko. Alde batetik e, software libreko lehiaketak, e, bestalde arte digitalekoak, nune bai bideo programazioa dago da, e, bide eta irude e, lehiaketak, e, musika lehiaketak, Hor da pizkate, nun jendeak erakutsiko digun, ba, zertan dian kapaz beraien ordenadalkin egiteko. Ze mailan, e, txetik ekarri, e dituzte egindak, eta beste batzuk bertan e, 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 egingo dituzte. Gero beste bat, e, bideo jokuna, e, bertan e, arituko bidere bai, zemei jokuetan, guk antolatuko ditugun e, lehiak eta hoietan, bai konsola eta baita e, PC-an. danak, e, normalia, normala den bezala, e, bueno, multijugador edo izango dira. E, gero, beste tal e, oso importantea guretzat, e, hardware da. Eta hor, e, alde batetik eko dugu e, bertan, e, partidontan, e, e, beraiek orkestutako lanak, bai modina eta bai e, e, bueno, askartasuna eta hori hori ematea eta azkenik beste jarduerak beste jarduera normalean saiatzen gea bueno, ba, jendea ez ordenadore gainen edo xerita denbora guztia ba bueno ba, networking hori egiteko beraien artean e, antolatzen dugu zenbait zenbait le, e, txiki ez Hori izango zetek pixkat partian eukiko duguna. Partian bertan, hiru pa, pantai arraldo izango ditugu, eta bertan ikusiko ditugu beraien lan guztik, proiektatutak. Bordiet, eta gero, beste bi, e, bueno, horretarako, esan duten bezala, e, beriala bete zian, e, plaza guztik, e, amago segundutan e, agortu ziren, eta horrek ematen digu baita ere, ba, ba, gontaren, e, osasunaren neurria, ez? Zer, jundan orten, ogeita mar segundutan izan zen, eta orten e, segundutan da, dan gortuta zean. E, horretara, ja, e, da e, partertzea hor, ze, ze lekurik ez da lako, baino, bai dakagula e, lehen olatzek esan du modun, e, opengunea. open gunea. Open gunea, jundan orten izan zen, e, e, benetako apustu jundan urten. Eta bertan, saiatzen gea barrun edo partian dagoen ezagutza hori e, kaleratzean nola baita. Hor horretarako, e, antolatzen ditugu hainbat tailer hainbat e, itzaldi, baina baita ere e, e jokuleiaketak, eh hardwareko e, e zenbait jartzen ditugu horre hor e, opengune horretan. Juntan horten espero genitun boste hon pertsona e, jutea e, opengunera, baina bi mila pertsona gerturatu zidan e, egun horietan. Beraz, e, aurten jartzen dugun marka, e, e juntan marka e, berdintzea ez, izango, izango ditzateke. Eta horretarako, ez eta lekua ez oso, indi, handia oso izan, ekarriko ditugu e, juntan horten baino, ekarri genitun, baino, etramankulu gehiago ez ba, hor ikusiko ikusiko ikusi eh 3D berriak e, jendea ere bai eraman dezake beraien proiektuak eta guk bertan imprimiteko ditugu baita ere eramango ditugu eh irude betaurreko berriak eta bertara bertara gerturatzen den e, e, donork e, probatu eta, e, probatu eta ez bakarrik bat una urte eramango eraman bezala baizik eta eh bueno saituko gea e, plantela pues pizkat zabalago izaten, ez? e, bertan izango ditugu ere bai e, esan dako itzaldiak, eta horten banatu ditugu e, e atal ez, ez Alde batetik aurrentzako eta ditugu, e, aurren, aurrak, aurre bueno, aurrak goiek e, robotikako zemaita jartan parte ar, e, hartu alde al, al, izango dute, baina bestalde bai enpresentzako eta eta itzaldiak izango dira, eta e, eta e, jaioentzako edo bueno pizkate, gauza gehiago dakiten entzako e, baita eko ditugu zenbait taier eta, eta, itzaldi. izaldi. Eta aurten e, bat orlan pixkate berria izango ditzateke administrazio publikoi e, zuzen dut, susten dagoen e, taier bat egongo da. Ba, taier itzaldi, itzaldi bat egongo da. Ez? Nola big data gaur egun nola apretxatu leike e, e instituzioetan Eta horretarako ba, ponente bat izango dugu euskalterekoa eta erakutsiko dugu e, nola euskaltelen nola e, jortzen dien gai horiek eta zen nolako abantaiak eman ditzake ba, bueno, datu, datu horiek ideiak emateko zertarako berio ditzazken eta nola nola, nola moldatu es, e, dakagun aukera hori, aukera berri hori eh, bueno Como suelo decir siempre, e, la, de bueno, la, la Gipuzkoa Encontre perdón, es un encuentro multitudinario ¿no? de aficionados y profesionales de la informática. Que al final lo que buscan es, durante esos días, intercambiar conocimiento y realizar durante varios días ¿no? pues eh, actividades relacionadas con la informática, internet, tecnología. Eh, uno de los valores que tiene la Euskal Encounter y la Euskal Encounter es que eh, diferente gente con diferente tipología se reúne en un mismo espacio. Eh, puede eh, combinar un poco sus conocimientos y terminar generando eh, ideas o proyectos eh, durante esos tres días. ¿no? Y aunque no se materialicen esos tres días, sí que permite que a, después de haber realizado ese contacto, pues más adelante pueden, estar, pueden continuarlo y de alguna vez, eh, eh, de alguna forma, o bien crear algo o como ha sucedido más una vez, crear peque pequeñas empresas. Digamos que es una especie de eh, startup ¿no? de, la, de lo que sería un poco la... la el conocimiento que se reúne durante, durante el encuentro ¿no? y es lo que permite eh, el, el evento. Eh, como siempre, lo importante es siempre el compartir conocimiento, estar juntos unos días y eh, se trata al final ¿no? pues que, de, que se, de, aquí, de que aquí salgan cosas a futuro y se creen, se creen nuevos proyectos. ¿no? Y esto es un poco eh, contado de forma rápida lo que se va a poder hacer durante la Ipuzco Encounter estos años. ¿no? Aparte de todo eso, eh, por primera vez dentro de la en Encounter, se va a celebrar una, una final de un proyecto nuevo en el que se está marcando ahora la fundación Euskaltel Conecta que sería un poco, el estamos denominando los Euskaltel E-Games eh, e y lo que vamos a tratar de hacer durante este año es eh, diferentes, eh, bueno, crear una oferta nueva de, de participación en videojuegos digamos que de más alto, un poquito más alto nivel y de gente que está interesada en casi casi no a nivel pro profesional pero sí a, a nivel semiprofesional el poder eh, interactuar con los videojuegos. Y para eso se van a celebrar diferentes eh, competiciones, tanto online como offline, y la primera se está celebrando ya, eh, durante comienza, comienza hoy, y tendrá la final dentro de lo que es la, la Gipuzkan Contra. Bueno, orduan, eh, esan bezala es, ba, animatzen zaituet, eh, egun hauetan eh, ba, gu bizitatzen ez, eta ikusi dezazuten, ba, nola eh, Gipuzkoa, eh, tantolosa, ba, berrien, berrietan aritzen de, de diren pertsonen gunean nola bihurtuko den. Baizkerrek asko. Mila Esker, guzti hoi. ¿eh? Bukatzeko bideo bat jarriko dugu, baina onai balima ez galderarik edo balima dauke orain aprobetsatuko dugu, eta gero guia altsatzeko. Samino, bueno, osatok, nola nobea, oa, un dato que llame la atención, por procedencia, espesoan, oteagoa... Por procedencia, eh decir que nuevamente el equipo ha recuperado el el liderazgo, porque hasta ahora Vizcaya era un poco el... eh, ...eran los que más, más venían al, al evento eh, y, bueno, pues Gipuzkoa este año sí que se ocupa la primera posición. eso también es un poco, el dato es un poco relativo, ¿no? Porque lo que tenemos es una oferta, eh, digamos una demanda que, suple, que supera ampliamente la, la oferta... ...y al final, bueno, pues el hecho de que pueda estar Gipuzkoa por delante, Vizcaya por delante... ...pues es un poco, a veces, un poco el, la suerte ¿no? que ha tenido el, el usuario a la hora de, de, de entrar. Pero si bien es verdad que, aparte de Gipuzkoa y Vizcaya... Eh, como siempre, eh, viene gente de diferentes, eh, diferentes sitios, ¿no? de mucha gente de La Rioja, eh, mucha gente de Navarra, Álava y, y Cantabria. Sí, eh, las cifras son 400 ordenadores, que es eh, lo que permite el espacio que tenemos, 600 personas más o menos tomando parte en las diferentes competiciones, eh, hay gente que viene un ordenador, una, eh, dos personas, y después la otra cifra son los 2.000, que vamos a ver si lo superamos eh, del año pasado en lo que sería la parte de la Opengune. Que esa no necesita entrada y cualquiera que se acerque puede, puede tomar parte en ella. Creo que este año, como novedad, también eh, acogían juegos para teléfonos móviles, para smartphones. Uh -huh. Bueno, eh, eso lo venimos haciendo ya en los últimos tres años. Eh, lo que se hace es una competición eh, dentro de la cual eh, la gente crea videojuegos, pero no es necesario que sea, o, o aplicaciones, no es necesario que sea para smartphones. Eh, puede ser para, para PC también. Lo que pasa que últimamente lo que más se está presentando eh, son aplicaciones y juegos para, para smartphones, en los cuales bueno, se pues hace una pequeña criba y damos un, un premio ¿no? durante, el, durante el evento. Bueno, eh, la oferta hostelera está completa en Tolosa. O sea, eh, la, aparte de eh, la oferta que se le da directamente al servicio, no solo al municipio de Tolosa, sino a toda la comarca de Tolosa Aldea, que, que cubre los 28 municipios, eh, o sea, eh, los servicios de Tolosa, desde luego, eh, pues... Eh, Bueno, azkenen eh, ona ezta? Eta bai hosteleritza munduan, E, eta gero e, tolosabeak torosa zerbitzu guztiak eskaintzen dizkie e, Gipuzkoa enkaunterrera inguratzen dian e, erabiltzaile guztiei, ez? Orduan e, alde guztietatik an e, Tolosako herriarentzako ona da eta horregatik Tolosako herria kolaboratzen du, ez? E, bai leno e, laskoren ikastola aipatu dut, baina egia esan e, bai eta e, bueno, e, eskatu zaienean kolaboratzeko Gipuzkoa enkaunterrerako e, ez da inorrek ez dula baldintzari jarri baizik eta alderantziz, ez? Mundu guztia preste gonda ikusten dutelako lana herriarentzako eta eta bueno, ba balore badala nereak esan duen bezala altxor txiki bat, ez? Guk eh, Tolosa Tolosa oso herri dinamikoa da eta gauza eskaintza zabala du eta Gipuzkoa encounter ja daukago gure eskaintza zabal hortan oso ondo markatuta, ezta? Yo si quieres completar un poco, no, eh hacemos las contrataciones allí, ¿no? Eh, solemos coger lo que es la casa rural entera para nosotros, eh, también cogemos el suelo logachiqui, eh, entero para nosotros, y después sabemos que la gente, bueno, pues eh, aparte que tiene la oportunidad de poder dormir en la Icastola, que aproximadamente 250 personas lo, lo utilizan, el resto, las 150 restantes, pues eh, van a pensiones u hoteles de, de alrededor. Y luego, como dato curioso, ¿no? Eh, bueno, pues Eroski incluso refuerza ¿no? un poco las... las... Eh, durante esos días la, la oferta que tiene porque la gente iba y bueno, les dejaba un poco vacíos ¿no? en las estanterías aparte de eso también está la opción de comprar un ticket eh, con un catering de Tolosa que es el catering Larrea y eh, suelen dar en torno a 150 200 eh, comidas, cenas, desayunos dentro de lo que es el, eh, su oferta aparte de lo que son los vales de alrededor que evidentemente se llenan y como dato curioso cuando hemos preguntado eh, más o menos cuál es el, eh, el gasto que hace cada participante eh, durante los días de la ipuz viene a ser en torno a los 250 euros que suelen dejar cada uno. ¿El día? Eh, no, no, en, en total. Los tres días. No sé si nos pueden dar datos técnicos de las conexiones, ¿no? normalmente cuando se presenta una, un evento de este tipo, es decir, tantos gigas, en fin, yo soy profana. Sí. Eh, eh, un poco el, los datos, datos técnicos, ¿no? Como pregunta, miraba para allá. Y, eh. Eh, a ver, eh, Abriloscualte monta una línea eh, que es eh, una ConnectLAN de 10 gigas eh, simétricos, es decir, son 10.000 megas eh, tanto para descargar como para subir datos. ¿eh? Eh, ...sería un poco para, para hacer un símil con lo que puede haber en casa... ...esa conexión se distribuye entre todos los ordenadores... ...lo que pasa que teniendo en cuenta que al mismo tiempo es imposible... ...que todo el mundo utilice la potencia de la línea... ...más o menos te viene a dar el, el máximo de lo que podría procesar tu PC... ...en un momento dado... ...con lo cual no vas a notar eh, que tu velocidad en, en Internet... ...es la máxima que, que te da tu PC... ...después hay una red interna que se conecta entre ellos y entre ellos se conectan eh, a un, a 1000 megas eh, por segundo y los digamos que los intercambiadores, los switches, que son los que se de, dedican a regular un poco la velocidad de Internet dentro del espacio, se conectan entre ellos a 20.000 megas. Yo creo que se puede decir, que, y lo hablábamos hace poco con, con, expertos... Lo hace poco con expertos de LAN Party, que las parties en Euskadi son una referencia a nivel de prestación de conectividad en Europa. Porque es una conectividad contrastada, ¿eh? no, una, no una mera conectividad eh, explícita de medios de comunicación. O sea, yo creo que en ese nivel estamos en, en referencias europeas. Y en nivel de afluencia, parecido.